Donostiako San Telmo Museoak hiriarentzat garrantzia berezia duen objektu bat gordetzen du bere funtsen artean. Historiako une garrantzitsuenetako baten lekuko izan dena. Zubietako tintontzia da. 1813ko abuztuaren 31an Donostiak jasandako sutearen ondoren, Zubietako aktak sinatzeko erabili zena, auzo horretako aizpurua baserrian. Irailaren 8an gertuko herrietatik zetozen eta familiekin behin-behinean ihes egin zuten hiriko hainbat pertsona eta bizilagun ospetsu bildu ziren baserri horretara. Hondamendia ikusita gertatutakoa gogoratzeko konpromisoa hartu zuten, baita hiria birpopulatzeko eta berrera ikitzeko bitarteko guztiak jartzeko eta gobernutik auzotarren ahotsa, ordezkaritza eta eskubideak bilduko zituen udala sortzeko konpromisoa ere. Zurbeltzez egindako tintontziak arrano batez errematatutako estalkia du eta okupazioaren ondorio izugarriak atzean utzi eta hiriaren etorkizunari lagunduko zioten herritarren ahalegina eta konpromisoa aitortzen ditu. Baina Donostiako arpilatzea eta erretzea etzen izan Napoleonen tropen artean eta Espainiako, Britainia Handiko eta Portugalgo tropez osatutako multzoaren artean burutu zen bataila bakarra. Emblematikoenetako bat, Iberiar penintsulatik frantsesak behin betiko kanporatzea erraztu zuena Gasteizko bataila izan zen, 1813ko ekainaren 21ean gertatu zena. Garaipena lortuta, Araba Generalak Britainia Handiko zaldun unitate bat hartu zuen eta jaioterrian sartu zen garaile eta garaituek hirian harrapaketak egitea saihestuz geroago Donostian gertatu bezala. Hala eta guztiz ere, milaka soldadu jaurti ziren frantsesek ihesi uzten zuten gerrako harrapakin handiaren atzetik. Urrea, zilarra, bitxiak, zetak, artelanak. Britainiarrek frantsesen jazarpen oro alde batera utzi zuten eta harrapakina banatzeari ekin zioten Wellington narrituz. Horri esker, frantsesek hildakoen, zaurituen eta presoen artean 10.000 baja izan arren, ihes egin ahal izan zuten beste egun batean borroka egiteko.